Xabier Olarra, sarreran esan dugu itzultzaile zaitugula, baina baita ere editore eta nola ez, euskal letren mundu txiki honetan eragile ere. Horixe eskertu nahiko zizuten saria emanez, dabilen elea saria emanez. Oroi dezagun horren atzean, hainbat elkarte daudela, ezta, idazleen elkartea, ilustratzaileen elkartea, itzultzaileena, editoreena, profesionalak denak, zer eskertuko zizuten? Ez dakit nik, seguru aski, pentsatu dute bazela pertsona bat, horko mundu horretako zenbait alderditan lan egindakoa, o azken, hogei, hogeita hamar urteetan zerbait egiten ibili dena, eta lan hori nolabait aitortu, o aintzat hartu, edo eskertu, edo nahiko zuten, eta orduan hortarako horregatik aukeratu naute. Bitxia da, hala zauzkagu, ezta, itzultzailetzat eta editoretzat, baina zure hastapenak idazlearenak izan ziren, Atxagarekin, Koldo Izagirrerekin, Saizar Vitoriarekin, belaunaldikoekin, ez? Bai, Atxaga eta Saizar Vitoria ni baino adinez aurreraxeagoak dira, baina Koldo Izagirre. Koldo Izagirre nere kidea da. Eta bai, haiekin hasi nintzen, baina horiek ziren gutxi gora behera, pisu handiko pertsona batzuk, eta ni han arrimuan han zerbait egiten saiatu nintzen, gazte nintzelarik, eta idatzi nituen gauza batzuk, baina Ustela aldizkariaren garaiak bai, ziren, bai, eh? garai hartan, Koldo Izagirrek gonbidatzen ninduen, idaztak zerbait, eta, orduan, egin nituen han ere, Eta zergatik gero itzultzaile izatearen hautua? Hori nik, neroneke erabaki gabe etorri zen. Ia, ia berez etorri zen, ni joan nintzen tesia egin nahian, Bordelera. Zeren tesia? Miranderen poesiari buruzko tesia egin nahi nuen. Holako Mirande eta Arestiren arteko, konparaketa edo kontraposizio bat egin nahi nuen. Hori nuen buruan, eta Bordelera joan nintzen, eta hori, Haritxelar zenak zuzenduko zuen tesi hori, baina nian, batera eta bestera nenbilela, sartu nintzen halako batean sartzen nintzen holako liburu zaharrak saltzen zituzten, liburu denda horietako batera, eta ikusi nunan, novela beltza franko zebilela, liburuk inglesez, frantsesez mordoxka bat, eta nik, haiek erosi eta nere frantsesa eta nere ingelesa hobetzeko, irakurtzen hasi nintzen. Halako batean lagun bati esan nion ekartzeko The Postman Always Rings Twice, zeatik, Estatu Batuetatik, eta han Bordeleko negu horietako batean, esan nuen, hauxe itzuli behar diat. Eta itzuli nuen, eta horrekin joan nintzen, Elkar argitaletxera, argitaratu zuten, arrakasta pixka bat ere izan zuen, eta ez dakit, igual arrakasta hori nere kondena izan zen, ze Esan dezagun, genero beltzearekin hasi zinela, Thompson eta horrelakoekin, gerora ere, Chandler eta, bestela, Hammett eta hainbat, ezagutu dizkizugula. Bereziki hori egin duzu, baina lan zailagoak ere hartu dituzu, esate baterako Quenoren estilo ariketak izenekoa. Nola egiten duzu hori, ze aukeratze hori? Aukerak, askotan izaten dira norberak, bere denboran, o gazte denboran, edo nik ja gazte denboran esan beharko dut, hainbat irakurketatatik, liburu batzuk hor gelditzen zaizkitzu, eta, planteatzen duzunean, guk argitaletxe bezala egin behar dugu zerrenda bat, eta nondik nora jo, nik Joseba Ortegarekin, eta batez ere hura zen, novela beltzale, ni bezala garai hartan, eta zerrenda bat egin genuen, han egongo ziren, 20 liburu. Eta, hasiko gaituk hauek ateratzen, eta ia zer ematen duen. Eta orduan, hortik segi genuen, baina, claro, noski, novela beltza ildo bat da, baina gu literaturzaleak gara, eta literatura hori baino askoz ere zabalagoa da. Eta orduan, beste literatura liburuetatik ere, hor gelditzen zaizkigun edo pentsatzen dugun batzuk, Céline bat, honek merezi dik, egotea, jartzen gara hortara, bilatzen dugu itzultzailea eta egiten dugu. Nik bereziki eskertu behar dizuet, hain justu zuei esker ezagutu ditudalako hainbat egile, Annie Ernaux dela edo Ginsburg, Natalia Ginzburg dela esate baterako, nik zuenean irakurri izan ditut estrainekoz, eta Baina horiek ez dira genero beltzekoak, horiek ez dira literatura salgarri batekoak. Nola hartzen da horiek argitaratzeko erabakia? Bueno, hasieratik bagenekien honekin ez ginela aberastuko, eta orduan gure apustua da ia honekin ez dugun zerbait galtzen. Orduan gure apustuak horrela izaten dira. Zenbat liburu saldu behar dira ez galtzeko? Saldu beharko lirateke seguru aski, 800.000 inguru, eta hori oso liburu gutxik lortzen dute, gurean behintzat liburu itzuliak. Eta orduan zertatik bizi zarete? Gu bizi gara beste hainbat, gure ofizioan, ni garai horietan, hasieran irakaslea nintzen, eta gero itzultzaile jardun dut Nafarroako gobernuan, eta hortik bizi izan naiz. Hau gainontzeko hau guztia hori da, gure bizio edo afizio bat, besterik ez. Noiz hartu zenuten, ez esan duzu zure lehenengo itzulpen haiek Elkar argitaletxearen eskutik etorri zirela. Noiz eta zergatik hartu zenuten erabakia, Igela argitaletxea sortzeko? Bueno, hori kontatzeak luze joko luke, baina nik behintzat pentsatzen nuen, Bertsio laburtua. Bai, bertsio laburtua. 2 minutuan esateko, esate baterako, nik pentsatzen nuen, nik Elkarri urtean behin holako liburu bat eramaten baldin badiot argitaratuko didate. Baina nik nahi baldin baditut genero honetako 10 liburu eta pentsatzen dut beharrezkoak direla argitaratu, ez dizkidate onartuko, ze banekien hasieratik ez zutela onartuko. Orduan, guk egingo diagu. Eta orduan, ezagutu ditugu ofizio horren gazi, gezak. Ze liburu duzu mugarritzat? Kenoren hau aipatu dugu. Hau izango zen zure gailurra itzultzaile moduan, ala? Bueno, bai, aitorpena hala egin zaio. Dena dela horren aurretik eta eskola horretan eman nituen gau, amesgaiztoko gau asko, gehiagotan aipatu izan dudanez, Deabruaren hiztegia itzultzen. Baita ere, baita ere. Eta Deabruaren hiztegia, en fin, oso Bilzena, ez da? Bai, Bai. oso interesgarria, baino hari buelta emateko eta batez ere han dauden hitz joku eta umore, ironia eta hori guztia, bertsotan o hitz neurtzutan eman behar denean, asko kostatzen da eta hala eman nituen tenporada batzuk eta claro, gero hura egin eta gero, estilo ariketak egitea beste gauza bat da eta askoz atseginagoa, baino hor ere orduak sartu behar dira batez ere. Eta hizkuntza, tamaina horretaraino makurtu, ez da hitz egokia, baina behartzeko, egiten ahal da hori hizkuntza bera, zartatu gabe? Nik uste, Diot holako ariketak direnean, hain zehatzak, ez da? Deabruaren hiztegia bezala edo hau bezalako liburuak hor, nola derrigortzen da, euskara beste hizkuntzatan hain, ez dakit nola esan, oso lan itxia denean, nola derrigortzen duzue? Ahal dan bezala, baina kontua da, hizkuntza bakoitzak badituela bere baliabideak, eta noski itzultzaileak baliabide horiek guztiak ezagutu eta horien funtzionamendua jakin behar du. Eta orduan, aldi bakoitzean erabaki zer den egokia puntu horretarako. Eta horrek noski ez ditu asebeteko, ez du asebeteko mundu guztia, baina behintzat norberak bere onena hor ematen badu edo ahalegintzen baldin bada, behintzat, alde hortatik ez du kexaik izango, ez? Eta euskal irakurleak eskertzen al du gero hori? Batzuek bai, batzuek bai ni harrituta nago, baina esate baterako estilo ariketakekin, ni Durangon aurten bertan saltzaile nengoela, etorri zen neska bat, eta han zebilen estilo ariketak liburu hartuta, bai, ez, ez, bai, eta galdetu nion. Zu unibertsitateko itzulpen karrera egiten nahiko zela, bai, eta eraman zuen liburua, eta berriki jakin dut esan ez, oso itzulpen interesgarria iruditu zait, oso liburu bikaina, ez dakit zer, da baki zer. Orduan, batzuetan jasotzen dugu. Oro har hala ere, ze itzulpen eskertzen ditu euskal irakurleak? Bueno, euskal irakurlea ere klase askotakoa dago. Eta badute nolabaiteko arrakasta sail beltzekoak eta misteriozko novelak eta horrelakoak badute nolabaiteko arrakasta. Eta gero badago beste sektore bat, obra handiei ere estimazioa egiten diena, Hoben ordaina ateratzen duzunean edo odolotzean ateratzen duzunean, ba, badakizu horrek ez duela behar bada, o Ginzburg ateratzen duzunean, badakizu horrek ez duela sekulako sektore zabala hartuko, baina badira euskal irakurleak hori irakurri nahi dutenak eta euskaraz irakurri nahi dutenak. Horrek, ba, guri ahalegina eskatzen digu, baina prest gara ahalegin hori egiteko. Ederki ba, Xabier Olarra, ba, holaxe segi sasoiko eta sariak jasotzen, eta eskerrik asko gurean izateagatik. Zuek ikusi duzue, Igela argitaletxe bat da, itzulpenak gurera ekartzen dituena, eta nik besterik ez dizuet eskatuko, arretaz begiratzea baino, ze behintzat gure eskuetara iritsi diren liburu guztiak, esango nuke, kalitate ikaragarrizkoak dira, eta nola ez ba, bikainki itzuliak. Esate baterako, hementxe ditut azkeneko biak, Hoben ordaina, Ian McEwanena, eta Eroz tren txinatar batean, René Depestrerena. Bi hauek adibide bat baizik ez dira, Igelak egiten dituen lanena. Eskerrik asko beraz berriz Xabier Olarra eta segi holaxe guri liburuak ekartzen. Eskerrik asko zuei.